antolatzen duela Fiboxen bidez. Hitzaldia emango duen pertsona Aitziber Gonzala, psikologa da. Eta, hitzaldiaren izenburua emozioa, pentsamendu eta portaera eskutik helduta. Eta, azkenean, Eunateren presentzia eskertun nahi nuke, txiki eta ala. Bai, eskerrik asko zuei lehenik eta behin, eskerrik anitzere bai zuei, hemen kide izateagatik, benetan, eskerrik da. Esan bezala, Aitziber naiz, psikologia ikasi nuen, eta bereziki hezkuntza alorrean aritu naiz lanean, orientatzaile moduan, beraz bereziki atal horretan aritu naiz gehien. Horrelako saioak prestatzen ditugunean edo egiten ditugunean, beti aipatzen dugun lehenengo gauza eta gauzari garrantzitsuena norberak jaso dezala, entzun dezala eta bere ondorio propioak atera ditzala, ze egia da teoria asko, egia da modu asko, ikuspuntu ezberdin asko, bereziki gaur egun hain pilpilean dauden gai hauekin, teoria asko dago, beraz norberak jaso ditzala eta ondorioekin pixkat jolas dezala eta bakoitzak proba dezala. Ados, orduan bakoitzak eraman dezala zeozer eta ikusiko du zen moretara. Hor izenburuan ikusten duzuen bezala, emozioa, pentsamendua eta portaera eskutik lotuta ote dauden galdera hori botatzen dugu, erantzuna lehen esango dugu baietz, jakina, eskutik lotuta eta oso ongi helduta gainera, ikusiko dugu nola dauden helduta eta zein modutan alda daitezke osagai horiek ere. Ze batak bestea baldintzatzen duen bezala, batak bestea alda dezake. Orduan aldaketa hori positiboa bada, ikusiko dugu ondorioak ere bai positiboak izan daitezke. Ados, orduan lehenik eta behin, erantzuna dagoeneko emanda, bai, lotuta daude, ikusiko dugu zein modutan. Helburua eta Fiboxen antolatu dituzuen saio hauen helburua bezala norbere bizi kalitatea hobetzea, zentzu guztietan. Eta hemen ere berriro esango dugu bakoitzak izango du modu bat bizi kalitate hori hobetzeko. Deitu teoria, deitu meditazio, deitu kirol, deitu irakurketa, edo bestelako ikuspuntu psikologiko berri edo modernoago hauek. Baina helburua beti hori, bizitza laburra da, bizitza bakarra da, goazen probestera eta goazen ahalik eta ongien bizitzera. Orduan, helburua ez bakarrik saio honena, baizik eta antolatu duzuen ziklo hauetako hitzaldien helburua horixe, ongizatea eta hazkunde pertsonal hori bermatzea. Ikusiko dugu orduan, lehenik eta behin elementu horiek, izenburuan aipatzen ditugun elementu horiek nola harremantzen diren, baina hasteko ezin ahaz dezakegun kontua animalia soziala garela. Eta horrek berezitasun ugari ekartzen dizkigula, horien artean ikaskuntza bat izaten dugula, egunerokotasunean zeozer ikasten dugu, beti hazten eta hazitzen gara. Orduan nola ikaskuntza horretan ere guk geuk parte hartu dezakegu eta zein modutan ere bai. Ikaskuntza ez dator kanpotik, baizik eta gu geu izan gaitezke horren jabe. Orduan ikaskuntzarekin batera izango ditugu mintzaira eta hizkuntza, komunikatzeko atal nagusi diren heinean, izango ditugu harremanak eta komunikazio maila orokor batean, ze jakin badakigu hizkuntza ez dela bakarrik berbala eta aprobetxatuko dut ere hemen txiki dagoela berriro eskertzeko eta ikus dezagun komunikazio mota ugari dagoela eta berbalak ez berbalarekin batera bide egiten dugula. Eta azkenik hor emozio eta sentimenduak eta horiekin guztiekin jakin behar dugu ea benetan kontziente garen. Gertatzen diren gauza guztiekin kontziente ote garen eta nola alda dezakegun hori benetan kalitate gehiago bermatzen. Orduan, beti giza komunikazioaren teorian badira premisa ezberdinak, lehenengoa
ezinezkoa dela ez komunikatzea. Orain geldituko bagina, isilik. Horrela ere komunikatzen arituko ginen. Esan nahi dut, etengabe, beti dago komunikazioa. Orduan, batzutan ez gara konstiente eta hitz egiten dugu, baina barkatu batzutan bai konstiente gara komunikazio horrekin, beste askotan ez. Eta jakin, eta hau ezinbestekoa da ulertzea, harremanetan ematen den informazio truke nagusiena modu inkonstiente batean ematen dela. Orduan, ez gara konturatzen zer nolako trukean, zer nolako erlazioan, zer nolako harremanean ari garen. Edukia bai, jakin dezakegu, nik esaten baldin badut, kolore berdea, bai hori badugu, modu edo arrazonamenduaren beste plano batean, baina horrekin batera badira beste hainbat elementu ikusten ez ditugunak. Orduan, hizkuntzaren atal hori da ongi ulertu behar duguna jakiteko nola hizkuntzak eragiten duen lehen ikusi ditugun beste elementu horietan. Pentsamenduan, emozioetan eta jarrera. Ze hizkuntza izango da horiek lotu eta aldatuko dituena. Orduan, plano konstientea eta plano edo azpi kontzientzia horretan, maila horretan, ematen diren ere bai bestelako trukeak. Besteekiko eta gurekiko ere bai. Hori jakin behar dugu komunikazioa ere eta guk ere badugula gure barne pertzepzioa, barne pentsamenduak eta hori ere gauza asko gertatzen dira maila azpi kontzientzia maila artean.